Arratsalde on dizuela pilotazaleok, Iruñeko Labrit pilotalekutik. Arratsalde aski polita daukagu, lehendabizi goi mailako partida bat binaka. Elezkano eta Rezusta alde batetik, elkarrekin binakako txapeldu nagusi izanak. Eta bestetik berriz, Larrazabal gazteak jokatuko du Mari Ezkurrenarekin. Eta Larrazabali aukera politak eman dizkio azken bolada honetan. Enpresak gaurko hau ere alaxe du. Eta ondoren buruz buruko promozio finalean Bakaikoak eta Salaberriak neurtuko dituzte indarrak. Mikel Idoate, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon guztioi. Bueno, lehen da biziko hau ere, bai polita. Bai, oso partida polita. Hala da, zenean iatzelari lehen mailakoak eta aurrelarietan ere batez ere Larrazabal ikusteko gogoa dut nik bintzat. Azkenean horrelako partidetan ikusi behar da, ea nola moldatzen doan, ongi moldatzen ari da, beti ikuskizuna ematen du, atzelari potente batekin, uste dut horre partida gustagarri izan daitekeela. Eta gero partida irekia eta gogorra espero duguna, buruzburu. Bai, ala da, buruzburu partida oso gogorra espero da. Txapelketa guztian biek oso partida gogorazko jokatu dituztelako, kolpez ez duelako inora utxiko. Tensio handiko izango da partida, promozio mailako final guztiak bezala. Nik Bakaiko ikusten dut zitza pixkat favoritoago, baina Salaberriare oso pilotaria da. Eta batetik ikusi berdaia zen material dagoen, ea denen batzutan lehen mailako pilotak jartzen dira horrelako partidetan, eta bestetik, bueno, gaur bero dago Iruñan, beroak ere ikusi berda ze eragina duen pilotetan eta partidan. Baina bestela, uste dut diek maila honean jokatuko dutela eta partia oso berdin du eta gogorra izan daitekeela. Lehen da biziko partida 22 bira eta astear oraindik ara bedinkazio eta guzti astero bada hemen festaren bat oraindik ez da jendetza hundirik, baina nik uste giro polita izango dugula. Lehen da biziko sakea Larrazabali, egokitu zaio. Eman dio pilota Rezustak. Eta badoa Iker. Elezkano gerantzun dio Airez. Rezusta. Azkarkada ederra. Gantxoa, ederra. Gartxo Mari Ezkerrena. Zera, Larrazabalek zuzen joa izan da eta horregatik libratu ditu goiak eta Beñati ezkerka da hau oso saietxetik joa kanpora joan zaio. Bat eta huts eta bikote urduma gorriak txapeldun izanak dira elkarrekin, bada zerbait hori Irribarriari eta Zabaletari irabazi zieten final hartan pentsa zebi jotzaile. Baina gaurko aurkariek ere potentziala handia dute, ba, eh? Bai, dutzen zait, bai, Rezustak lande xente izango duela. Batetik, Mari Ezkurrena normalean gainera Labriten eroso jokatzen du, jozele guztiek jokatzen dute eroso Labriten. Guzte, jokatzen duzen duen pilotalekoa delako, eta gero Larrazabal, bai, eskuinarekin jokoan sartzen denean zula handia iriketzen du. Hau Rezustak zail izango du, eta bai, Ezkano eta Rezusta txapeldu unatera zire, baina ez du gauzak desente aldatu dira orduundik, ez? Rezustak maila honean jarraitzen du, baina ez da, ja da, hausten zuen atzelari hori, eta Elezkano ere, ba, bueno, duela gutxik duzu gure hemen Labriten, buruzburuko partia horretan, eskuera bat minberatua, eta eskuarekin gaizki, ba, dirudi berriz ere ongi dagoela, ikusi beharko da gaur zen maian dagoen. Beñatek aurreko ez du eraman, hau horixe eraman besterik ez.
Antxoa Larrazabalek. Gainera etorri zaio Elezkan hori, ez du jasotzerik izan, iru eta huts. Gaztenak aurretik. Bai, ongi urdinak. Izustak pilota kentzeko arazok indabil, pilota berriak direnean pilota etorri egiten da. Eta pilota etortzen denean rezustari beti kosta zaio gehiago. Eta horregatik hasieran ba, hain kostatzen da izai menzortzitik eta pilota kentzea, eta Larrazabal. Hau, bere burua komplikatu gabe, abiadura beti ematen dio, eta hala uste dut minion dia gendizak. Atzera Larrazabalek. Ara. Eskuan geratu zaio pilota. Eibar barripik apenean, ez dakit oso atzean jo duen, edo azkeneko unean ez duela tokirik izan ezkin urtu duelako distantzia besoa pasatzeko, baina celebre izan da. Baina beti bezala Larrazabalek eskuinez zulua irekitzen badu, burrango aukeran beti izaten du aukera hori, gantxo ziotzeko, oso atzean hartu du, oso oso atzean. Eramateko sakea zen, misterio hundirik gabea. Elezkano sakeari ez dio abiadura hundirik ematen, eta ezker normatik oso garbi irten zaio, baina Alferri galdu du Mari Ezkurrenak. Sake bana Alferri galdu dute atzelariek. Bi eta iru. Hai, pilota bajua oa dirudi hau. Zotixetik eta gutxiago irreten dena, bote arroa ez duena bat ere, betik ibiltzen da, eta horrekin Aion Mari Ezkurrenak arazoren bat izan dezake, baina bintzat Elezkanok izango du aukeraren bat gehiago aurrean jokatu alizateko. Jokoan efektu hondiarekin, Jaso Larrazabalek rezusta. Eutsi honek. Larrazabal. Atzeraka etorri eta Zabaleko arrastoaren paretik Jaso Larrazabalek. Mari Ezkurrena. Ongi, eskinez. Seiter ditik, Jon. Ies egindakoa bildu. Luze-luze eta ezkerrun lanaz. Elezkanok, bolea. Ezkerze arrona. Bolea ederra, nola mugitzen ari den pilota. Eta orain goitik behera txikitu. Jo, gatza hundiarekin jokatu du, eh? Bai, bai, pilota mugitzen ibili da, Elezkano. Okerekin, horrien pilotarekin ikusten da joko ere bat aldatzen dela, eh? Zote zera aurrean jokatzen dela gehiago. Elezkano frontisetik urbil aukera baduztut. Pilota mugitzen saiatuko dela, Larrazabalek mugimenduan desente sukutzen duelako defentsan. Eta horretan ari da. Asko asmatzen, Elezkano. Iruna eta sakea Zahara Tamarrak. Motz-motzean. Eutsi Mari Ezkurrenak. Jokoan erarki. Ongi. Geixea okentzeko pilota zuen Larrazabalek. Lau eta iru. Egun gorri diote artekarie. Pilota hau oso proposa da gorrien jokoaren txako, atez erezkan horren txako. Asko kostatzen da pilota kentzea, ez baduzu eskuan ongi sartzen. Agun aurrean uzten duzu eta zure burua saltzeko aukera asko dauzkazu eta egoera hori ongi baliatzen ari da Elezkano normalean horrelako piletekin ongi moldatzen da eta bere jokoak ora egiten da. Jokoan Danelek, atzera Larrazabalek.
Eta hau biterdian hartu du, baina erori egin zaio, 5-3 gorriak aurretik. Bai, gorputzarekin ez dio lagundu eskubitik zetorren, ezkerrera zijoan, pixkat erorita, eta behar bat eldirik edatu da, hor Larrazabal eta bakarrik piso utxarekin. Irekitzera joan da, luzean, hori ongi zegoen, baina gorputzarekin ez bazara aurrera sartzen, eta era bat, geldituta, geldirik geratu da, eta horrela oso zaila da, hor indarrematea. Ezkurrena Zabal-Zabaletik hau zerantzuna Peñatek dikain Ole aloratua Daniel Atzera Larrazabalek Ongi Antxoa jo duen Eta hau da Larrazabalek duena Eta nondik Eta hau da Larrazabalek duena Edo zein momentutan inork espero ez duen Ba bueno, jokaldia egiteko gai dela. Urrut zegoen, haian ezeren sartzeko aproposena, agian ez, baina... Baina ongi irteten denean, txalo gaio behar. Sekula behar ondik, eh? Sekulako indarra duan kageldian, erabatan kageldian. Iru terditik. Zemako potentzia sortzen duen. Eta ezkutatu egin du. Arrazabalen sakea Osatu gabea Txokora Danielek Erki Mari Ezkurrena Danielen bolea loratua Atzera Ionek Nik uste behin baino gehiagotan nahita ari dela pixka bat zabaleratzen Mari Ezkurrena Izan daiteke Izu hartu baina izan daiteke bai Zuztaren eskuinaren bila bentzat ez Hori da Baina Danielek ere badaki eta eskuin boleaz eta laguntzeko ahala badauka horrelakoetan Ez du bat ere gozatu Ari Ezkurrenak Txokoan Hainda Zer egin duen Ikaragarria Ikaragarria Paulo Berasaluzek berak sinatzeko moduko errematea egin du Ikusgarria izan da Ikusgarria benetan Eta partida berdin dute Bi tanto hauetxek ditu eginak Larrazabalek zein baino zein ederragoak. Deira. Lautik, eh? Giru terdi lautik hori da. Erremate matematikoa egitea. Rezusta, jaso Ez du asmatu Atzera, Elezkanok Eskuin sotamano, zeutsi jonek Eta hemen Danielek egin nahi izan duena Bizik izaila zen Bera baino barrura Goarrapatuta zeukan, baina pilota indarrean Zijoan, eta Eta Mari Ezkurrena ere abiatua Izango zela bazekien, eta Presio handia zuen hor Teknikoki zailtasun Haundiko jokaldia zen
Hor efektuarekin dejada botatzea errazago izango zen pilotak zekarren indarra abono probesteko, baliatzeko, baina hor besokakoan saiatzea oso zaila da. Efektu aldatu behar diozu beti dator pilota eta zaudioz efektorik ematen. Dejadarekin saiatzea, bueno, niz eta gaiziatera logikoagoa izango zen, baina ez ez, hor besokakoan oso zaila. Olea Zelezkano. Atzera Larrazabalek, gora. Seina. Errebotean sartu da pilota Aixe. Bai. Baina aurrez oker bat izan du. Daniel Elezkano. Gantxoa. Jaso Larrazabalek. Ezkerkada ikaragarria hau geure gainera dator. Kolpea tiratzerik ere ez du izan jore. Galanta eman dio. Bai, bai, oso goian sartu da gainera errebotean, eh? 1 metrora, ia, ia. Zazpi eta sei. Danelen sakea. Larrazabal. Ezin pasa. Eta gero arazoak. Bolea Zabalean luze gainera etorri zaio Larrazabali ohartu denerako. Xat, irregular hor Larrazabal defentsan mendik sufritzen du. Ezker eskubi mugitu behar denean, handizatzetik aurra jokatzen duenean, orduan da oso arriskutsu. Eta Danelek badaki. Ez da gehiegi arriskatzen ari, ez duelako behar, baina beti saiatzen da pilotak adabakoitza toki batera jotzen. Larrazabal bapixat hori, mugimenduan mantentzeko. Zue hor pilota azkartzi joan. Denbora dik ez dio eman Elezkanoren boleakadak. Bi tanto ikuskarri egin ditu Larrazabalek, beste bi ditu Elezkanok. Danelek galdu bi, Larrazabalek lau. Sakea luze oraingoan. Eutsi Maria Ezkurrena. Maria Durarik ez dio eman, atzera Larrazabalek gaixe. Iker. Urrutira, zazpita laurdenetik goleaz jaso. Rezustak. Jaz ez hartara. Baire zeraman bergararra. Eskatu eta eutxi. Mari Ezkurrena, orain ere nahita zabaleratua. Eta ez da hiru. Ongi jo, oso ongi. Zazpi eta zortzi. Bai, urdinak atzetik aurrera bi pilota jada jarraian jotzeko aukera dutenean, orduan nagusitzea pasatzen dira eta oso oso garbi. Bira ere jokatzeko modu honena, arriskutsuena. Eta hori egiteko aukera dutenean, bat ez ere ezkana jokoan sartzen ez bada, hori egiteko aukera daukate eta asko hobetzen da ere jokoa. Tanto batez galtzen doazela, ehun urdin kantatzen artekariak.
Otzean ateratako sakea, jaso Sotamano Oztanelek, atzera Larrazabalek. Atzera orain arro-arro. Eutsi Beñatek. Artxu. Atxeden setaren ingurutik ezin bildu Mari Ezkorri. Lekua izan du. Bai, bai, bai. Eramatik bazen. Mateko azuen, baina beti bak, kontrakantxan pilotaria hemen kontrakantxako tabula hauetan azten dena mugimenduan, beti zaila bat pilota hori biltzea. Bi tanto zaurretik. Aspeko bigote veteranoa, Adoa Lezkano. Jokoan, Iriste egin du gainera. Larrazabalek. Horrera bat ezkutatzen du eta egunduko arriskua dauka. Bizkaitarra. Danelen sakea. Motz-motzean orain. Misterio handiri gabea zen ba, baina zenbait erraztasun ematen ari dira urdinak ere eta lan erdietan. Bai, galdutako asko. Lau tanto zaurretik dira. Elezkano eta Rezusta. Danelek hiru egin eta bi galdu, Larrazabalek bi egin eta lau galdu. Atzelarietan egindako pana dute Rezustak eta Mari Ezkurrenak. Bi galdu ditu Beñatek, hiru Mari Ezkurrenak. Eta agindu gehiagotan bai, baina ez dute gero hori markagailuan islatzerik lortzen. Orain arte ez dute lortu. Erki bien tartera. Jokoan, efektu handiarekin. Txokora Danelek ere, baztertu intzaio, keinu, ara. Denak engainatu ditu. Olea luze. Amurri horrak, eroritako pilota eta deus egiterik ez. Suerte ikaragarriarekin egindakoa. Zarraro eta celebre izan da. Beno ba, tanto bakar batera jarri dira hor, zazpi eta zortzi urdinak eta artekariak urdin kantatzen sumatu ditugu gainera, tanto batez galtzen ari zirela, baina gero lau tanto labur egin dituzte edo pilotakada gutxirekin lau tanto lortu dituzte Elezkanok eta Rezustak, gehien bat aurkarien erraztasunei esker eta azkenengo hau suerte fruska baten laguntzaz. Eta amabi eta zazpi aurretik dira unian. Eunda laurogei pilotakaren ondoren, oraindik hogeita bi minutu ez, amabi eta zazpi. Gano eta Rezusta aurretik, badoa Danel. Jaso Mari Ezkurrenak. Bolea luze. Atzera Besagain indartsu. Eta ezker orman sartu gainera. Aze pilotak da Elezkanoren azkenengo hau.
Bai, urdinei pixka sendotasuna falta zaie. Hori nagusitzen hasten direnean ikusten da, bueno, bikote bezala sekulako potentziala dutela, baina gero pixka jokoan hasten denean eta ez da ere gehiegin hasten ari gaur ez dute eguna, ez dira bat ere zuzen eta egoki jokatzen ari, defentsan asko sufritzen ari dira. Eta gorriak ba bere lanean jarraitze dute, galdutako gutxi, pilota ongi mugitzen, arrisku gehiegi hartu gabe markagailuan alde ondi xamarratzen ari dira eta badirudi partida, bueno, hausten ari dela. Sei tantoren aldea, bai. Eutsi baino gehiago Mari Ezkurrenak. Zazpira errestoa. Ongi baina. Ezkerzea rederra. Atxeden gunetik berriz ere lanean Mari Ezkurrenak. Zabaletik baina ongi. Tanto ella da luzea egiten ari dira orain. Gorriak azken seiak beraientzat izan dira. 14 eta 7. Elkarrekin izketan urdinak Mari Ezkurrena izketan eta Larrazabal entzuten. Hemen mugarria bezala geratu da Larrazabal, usainik ez dio hartu Elezkanoren jokaldiari. Eta Daniel askoz ere erosoago jokatzen ari da. Poste egindako baditu bigaldutakorekin. Eutsi Mari Ezkurrena. Atzera indartsu Larrazabalek. Ongi, inat. Iker eskuinez moztu punpalaster eraman nola bait bizkaitarrak Zabalera. Oso zaila zen hori. Oso zaila bai. Eta gauzak hainbeste okertzen direnean alik eta praktikoen jokatzen saiatu behar da. Bestela lehen gauzak etzaizkio irten. Konfiantzari gabeari da eta gainera gauza zailak egiten beste maldima da, ba horrongi irteteko aukerak asko murrizten dira. Amabost eta zazpi. Bueno, oso hautsia dagoela ematen du partida. Ya tira. Ala undiko bikotea da Larrazabal eta Mari Ezkurrena eta oraindik ere zuzentzen baldima dira eta beren gaitasunari etekina nola atera asmatzen baldima dute oraindik ere elitzateke berantegi. Bildu Mari Ezkurrena. Jaso, Beñatek, atzera zezartada eman dion. Eta hemen punpaire saiatu da, baina pilota gorantza zikoala, tira dio kolpea zaila zen hori. Inoiz ikusi izan dugu horrela goren batera maten, baina benetan zaila zen. 8 eta 15 sakea berreskuratu dute Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak eta berehala sartuko gara ETB bin.
Iruñeko Labrit pilotalekutik, arratsalde on dizuela pilotazaleok. Binakako partida, partida da orain jokatzen ari direna hemen, jaialdiari bostak eta laurdenean ekin diote eta oso oso partida interesgarria jarri dute alde batetik, korriz bikote veteranotzat har daitekeena elkarrekin Binakako txapeldun izanak Elezkano eta Rezusta, bestetik berriz Baikoren ordezkari bikote gazte eta indartsu bat Larrazabal eta Mari Ezkurrena. Partida orekatu xamar hasi da, baina orain alde ederra dute gorriek, Elezkanok eta Rezustak askoz zuzenago jokatzen ari dira. Eta ondoren buruz buruko promozio mailako txapelketaren finala jokatuko dute Joanes Bakaikoak eta Iker Salaberriak. Partida irekia aurre ikusten dugu eta gogorra izan daitekeela sumatzen. Mikel Idoate, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, xeret arratsaldeon, bihota zaleon. Bueno, lehen da biziko partida honetan potentzial ikaragarria daukan dikote. Alde batetik, Larrazabal eta Mari Ezkurrena orain arte oso zuzen ere ez dira aritu bolada luze xamarrean. Bai, ala da, ez, badirudi, ba, bueno, potentzial ikaragarriko bikotea, atzetik aurrera jokatzeko, ba, bueno, bi pilotaka da jotzeko, ba, bueno, aukera dutenean, orduan min ikaragarria egiten dute, baina sendotasuna falta zaie. Eta justu, aurrean, ba, sendotasuna handia duten bikotea osatzen ari dira Lezkano eta Rezusta ere. Eta bai, aurretik dira gorriak eta erabat merezita. Eta ondoren, Bakaikoa eta Salaberria ez dira jotzaileak, baina beren meritu ziritsi dira final honetara. Bakaikoa favorito, Mikel? Neretzako bai, neretzako Bakaikoa da favorito, ez? Partidu oso gorra aurre ikusten dugu uste dut denok, kolpez eta inork ez duelako hautsiko esperientzia dute horrelako partidak jokatzen biek. Salaberria egia da beren momentu honenean iristen dela, baina nik uste dut partia gogorretan gaur egun promozio mailan ez dagoela pilotari oberik. Finala da, hori bai, eta Salaberria hor lehiatzeko egongo dela ere ez dut zalantzarik. Eta gora ezagun, gaur egungo lauterdiko txapelduna dela, goizuetarra. Ibon Gaztainazpi, arratsalde hon dizula, zeberri? Baita zuri ere, Xavier. Bueno, ba, mentxe zer esango dugu, ba, ikusmina egia esan handia dela. Duela ordu erdi inguru galdetu dut, hemen lehiatilean zema zarrera saltu diren, eta orduan, egun da berrogeita marren bat edo, geratzen ziren oraindik saltzeke, alegia gaur ere, Labrit zaharra, itxuratu baino zerbait gehiago egingo dela. Favorito kontuak aipatu dituzue, eta hemen galdezka ibili gara, hoi bezala, artekariei. Zehatz-mehatz, Landa eta Galartzari, eta harrituta geratu naiz, ba, favoritotzat, Bakaikoa jo dutelako ez, baizik, ia doblerako proportzian, irurogei euni, ia doblean, joango da, dirua, Joanes Bakaikoak badaki zer den, promozio txapelketa irabaztea, 2018an, irabazi zuen, duela bost urte, Iker Salaberria berriz, pasaden urtean, finala jokatu zuen, baina ez pitzapeldun, geratu zen, biak ari dira, hor kanpoko aldean, beroketarik eta egiten, egia esan, bero egiten du, gaur, Iruñan, hemen giro dago, frontoi barruan, eta biak kanpo aldira beroketarik eta egiten, ia euskitze, biak hartzeko betarik hartzen dugu. Ederki ba, oraingoz murgil gaitezen lehenbiziko partidaren azken zatian, eta gora beratxu doa. Hasieran, hiru eta huts urdin, gero Iruna, Bosna, zazpi eta zortzi ere joan dira, eta orduan egin dute tanto ilada handia gorriek, egokiago jokatu dute, baina batez ere aurkarien erraztasunak baliatuz 15 eta 7 aurreratu dira, bazirudien partida nahikoa utxirik zela, baina 12 eta 15 gerturatu dira dagoeneko. Bai, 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 momentu gutxia, ez? Gusten zen, gorriak ere aurretik ziren, baina urdinen utxengatik. Hau da, ez ziren gehiago nagusitzen ari, egia da jokoa ongien hasten ari zela Elezkanor, Rezusta oso seguru atzetik, baina ikusten zen urdinek behintzat, ba bueno, pixka tutsak zuzenduta eta bere modura jokatzeko aukera bat zuten, ba, urbiltzeko aukera zutela, baina partidara bat hautsita zegoen eta asko urbildu dira. Orain, behintzat, utsak zuzentzen badituzte, segura aski markaia berdintzeko aukera izango dute. Hila doa Larrazabal, ez da sartu, Mari Ezkurrenak atzera, agintzen Berriozartarra. Eta ezin izan du hori jaso Bergarako atzelariak. Amairu eta amabost, bai bon. Bueno, Iker Salaberria daukat, hemen txondoan eta eskertu behar diot, beroketa eten duelako, guri bitz egiteko. Iker Salaberria, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ibon. Bueno, ja dagoeneko beroketa bete-betean, zer modu, zein dira, azkeneko zeure sentsazioak zein dira? Bueno, ongi, tensio pixko bat, partidu importante delako, baina, bueno, hortikan aurrera ongi, ja berotzen azteko, momentu egetzen gogokin.
ia ditu guztiek esaten dutenez, partida gogorra izango da. Zeure horren jabe izango zara, ez da? Bai, bai, mino, bueno, azkenen partidu bat planteatzen zuen modu batera, mino, bueno, azkenen gero partidu bera esaten izan, ez nolako edongo den partidua, eta, bueno, ez da, a priori ala emanetan partidu gorra izango dela, mino, bueno, nire joko egin barut, eta, bueno, nire joko egin boto bere izango dut. Gauza asko egin beharko dira, oso ondo, txapela jantzeko, batez ere arreta, zertan uste duzu, derri behar duzu, Iker? Bueno, partidu kompleto bat imarko duela ez, aseratik bukaera, bera badakite, bueno, beti partidu hori eutxe goten dela, eta bueno, nike konzentratu da marko dut aseratik anbukaera ino, eta bueno, hortak otorri naiz, gogok ino ongiteko gauzak, eta behar txipari irabazte bat duen. Ea zer gertatzen den, sorte hon, segi berotzen, rekatu honetan. Ezko, bueno. Iker Salaberria. Lautardiko finala, bera girabazi zuen. Eta kantxa osoan ere, finalean sartu da behintzat. Eta hemen partida berdintzeko aukera Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak. Bolea luze ezker ormarantz, jaso Larrazabalek, ezker sotamano bikaina, hemen dator Berriozartarra errebote ingurutik, erama! Zaila zen. Txokoan efektu handiarekin, jaso Larrazabalek, atzera Danelek, ongi jo. Defentsa ederra, erakutsi dute horrengoan. Bolea indartsua. Eta tantoa urdinentza. Ados jaun Andreok, ados. Zazpi tanto jarraian eta partida berdindu egin dute. Aurrera, Ibon. Bai, Joanes Bakaikoa ere mentxe, beroketa eten da. Eskerrik asko eta arratsaldeon, Joanes. Beno, Ikerri egindako kaldera bera azteko. Ezkeneko sentiazioak zegorruzkoa ere egintza du. Horain gozondo, gero ikusi behar kantxan, baina horain gozondo, arazoi gabe. Beroketa zia horretik izan didazko, nervio puntu ere, bazen eukala, handi samarra. Bai, askotan izate dut, baina bueno, gero kantxan erakutsi behar da hori kontrolatzen eta ikusiko du. Bueno, partida gogorra, aurrekoen dugu guztiok, eta Ikerri galdutako gauza bera, bereziki, zertan jarri behar duzu, arreta zure ustez, Joanes, txapelari antzeko. Ba, zentratuta goten partio osoan, irabazten edo galtzen joan, eta ea lortzen duan. Bero egiten du, ezta? Ez dakite giroriko dena den, pilotarak. Bai, bai, aspaldiko artez bero, eta pozik, aldortati ja bazen garaia bero iteko, eta pozik. Ederki ba, eskerrik asko, segi berotzen gero. Eskerrik asko, Ibon. Beno badi mutilak. Aldarte hon xamarrean ustez. Gero ikusiko dugu. Aze zartata jo duen orain Jon Mari Ezkurrenak. Nora zijoan hori. Bai, bai. Zortzigarren kuadro terdian bote edo bederatzigarrenean egingo zuen. Rebotera zuzen zuzenean zijoan. Karrasa, ez? Nabil hortik. Bai, hor pankartaren gainean. Bai, bai, bai. Oskar Lasa, sairugarrena. Rekalde erremontista, oia. Ondoan duela. Hor txeguzu, Oskar. Era manrezustak. Larrazabal. Kantxoa. Pilota garbi-garbia du berriz ere joan. Garbi etxia. Bikain etxia. Oso ona. Zazde partziala, eh? Beratzi eta utxe, amare eta utxeko partziala. Ikaragarria. Zer gertatzen nahi da, nen? Ikaragarria. Dena oso azkar, hogeita mazazpi bai, minutu bai, bai, partidak. Alaxe da, bai, hogeita mazazpi horrentxe hogeita emezortzi minutu, oraindik irureun pilotaka da, ez? Eta zer nolako gora berak izaten ari da. Horren erabat agintzen urdinak. Eta Mari Ezkurrenak azken bitanto hauetan erakutsi duena ederra da. Eh? Orain urrengoan errebotean sartu du pilota, baina bueno, errebotera zikoan nola gainera. Eta hain urrun jartzeko ahala duenak gero geisten ere ikasten baldima du, pentsa... Ai. Zulua ireki eta gero zulua probesteko ba, bueno, pixator mozten eta ikasten badu. Bai, bai. Gantxo bizi-bizia eta tanto. Emezortzi eta amabost. Eta bat irauli dute partida. Baikoko pilotari gazteek. Eta orain aurkariak dantzan darabiltzate gainera. Zeharo aldatu da. Zuritik beltzera edo gorritik urdinera.
iragarkietaragoaz gogoratu partida honen ondoren buruz buruko promozio finala jokatuko dutela kantxa osoan Bakaikoak eta Salaberriak. Emezortzi eta amabost Larrazabal eta Maria Ezkurren aurretik Bado Aiker. Eraman Elezkano. Naita zabaleratua bikaina benetan. Eta Beñatek jaso kumpairez nondik eta nola. Ikaragarri zaila zen. Zaila baino zailagoa. Meritu ondikoa izan da Mari Ezkurrenaena. Askotan ari da zabaleratzen. Baina oraingo hau zabal-zabalean saieska etorri eta ezker botiboleaz pilota iapu goraz igoala. Arrigarria izan da Mari Ezkurrena. Jon zen da ote arroago egiten duela eta honekin urdinak asko zerosoago da biltza. Taldi Zelezkanok sartze asko zailago du, jokoa ez da horren beste nahazten eta horregatik dira nagusiago urdinak. Hala. Beno ba, zenbat balio izan duen Beñaten defentsak. 16 eta 18 aspaldiko partez. Tantoa gorrientzat eta oraindik ez da deus erabaki. Begira, hemen duzu tantoaren bukaera eta orain ikusiko dugu zeinen ederki zabaleratu duen eta begira. Ze pilota, bai, pilotak beti gorantza zihoan kontrakantxatik ezkerrez saieska harrigarria benetan. Eraman, Mari Ezkurrenak. Eta ze pilota galdu duen Danele. Konfiantza du horrela jokaeldian jota, dejadan txoko hau zen eta irekitzen eta efektuekin. Baina bai, laugarren kuadroan zegoen. Euskondiko jokaldiak dira beti, laugarren kuadrotik, aukaria zu baina aurreratuagoa dagoenean, hor motzean jokatzea. Baina bueno, horrela ere horrela jokatu zireki dute aldea ez, jokoan astu behartzu den Danelek. Eta horrein ez du asmatu. Arrazabal. Baztertu egintzaio. Aiztoa zen hori ere, baina jaso. Atzera Ikerre gazte zartada. Errebote ingurutik. Eraman Bergararrak, Mari Ezkurrena. Nagusitasun erabatekoa erakusten dute piloteoan. Beñatek txapagaina jartzearekin badu askilan. Elezkano sartu da, bolea luze ongi. Orain aurreratu eta txokora. Arki Mari Ezkurrena. Egurrean berrio zartarra. Hori ez da du. Hogei eta amasei. Hau da partida iraultzea. Amabost eta zazpi gorriak aurretik. Eta orain hogei eta amasei. Alegia amairu eta bateko partziala. Hausnarketa edo gogo eta egunean politikarien bat pilotarikura ere etorri da Koldo Martínez ikusi duzu. Beste askotan ez dela. Larrazabalen sakea. Eraman Beñatek, Larrazabal.
bat. Era mandu. Baina berriz ere pilota ona Mari Ezkurrenarentzat. Egurrean. Nafarra. Ona. Kaina. Eta zer nolako abiadura eman dion gantxo horri. Arabarrak, Amurrioarrak. Hogeita bat eta amasei. Ba, zortzi egindako ditu Ikerrek. Galduak bost. Eta egindako zortzi horietan izan dira batzuk. Hau ere erra izan da, baina aurretik izan dira are ikusgarriak bai, beste batzuk. Hiru terditik eta lautik egindako bi erremate izan dira bata bestearen segidan zirraragarriak. Larrazabalen azken sakea. Danele Geraman. Ez da ongi jarri Iker. Gozatu gabea, eutxi. Bizkaitarrak. Hegoaldeko probintziako itzeko ordezkari bana dugu hemen. Hemen nork jodu azkenean. Larrazabal jodula, ez? Egitu zait. Rezusta. Golea. Eraman Danelek, noraino jon. Eseu, nora doa hori. Zortzitik boleaz, ezin eraman. Bukaera ona. Bai horixe, eta azken zatian zapaldu egin dituzte. Piskaba zuzendu dira, beren doainei etekina asmatzen, ateratzen asmatu dute, eta hogeita bi eta amasei, eta pentsa zer nolako partziala lortu duten 15 eta 7az geroztik. 15 eta batekoa ikaragarria izan da urdinen partida amaiera. Iragarkietara goaz, segituan harrapatuko ditugu protagonistak. Hogeita bi eta amabost irabazi dute. Amasei irabazi dute azkenean. Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak gaitasun potentzial handiko bikotea dela aurretik ere bagenekien eta partidaren bigarren zatian erakutsi dute hori. Eta Jon Mari Ezkurrena ondoan du Ibonek. Halaxe da Xavier eta aurreratuko dizuet. Zer moduz galdetu diot, zorion du osten eta bero. Esan dit, arratsaldeon Jon. Bero handi egiten aldu, orkantzan. Arratsaldeon. Bueno, ja nabaritzen dau da torrela eta bero pixka bat egiten zuen, ongi aguantatzen zen, baina bai, nabaritzen zen. Beno, nola azaldu, atzetik joan, 15:7, eta 15:1 partzialarekin, 22 zuzenean. Zer den pelota, zer gertatu da? Bai, nik uste 15:7 galtzen joan garenean, ba, gure erruaren gati batez ere izan dela, ez? Faio desente egin ditugu, Danelen ba, sarean erori gara, bera aurrean tantu politak egin ditu, eta bueno, gero goiti beraldatu dugu partidua, serio jarri gara atzeraka jotzen, Iker oso ongi asmatu daurrean, eta bueno, azkenean, ba, maust eta bateko bartzearen gati irabazi dugu. Eman dizkio zu epelak, azkeneko hori gozatu duzu, eh? Bai, gustora nabil, ongi astindu diot gaur ere, baina hori, pena hasiera ba, kaskar horren gati, baina bueno, gero sentsazio honekin bukatu dugu, asike hori da oberena. Beno, Bakaiko eta Salaberria, esan zerbait? Ba, partidu oso horra ikusten dut, ez? Iker da Joanes, ba, ez dira apurtuko golpez, baina oso horra dira biak, oso pilotariak, eta bueno, ea Joanesek irabazten duen. Hori da, eta ea pigarrengoan. Bueno, erantzuntu idazu esan berrezu, nork irabaziko du? Pues, ez dakit nori irabaziko duen, baina bueno, ni gaur Joanesen alde egingo dut. Ea zer gertatzen den, eskerrik asko, zorionak. Eskerrik asko. Partidaren azken zatiarekin oso gustura Jon. Eman dizkio epelak. Elezkanok bost egin ditu eta lau galdu, Larrazabalek zortzi egin eta bost galdu. Airez hiru egin ditu Elezkanok, sei Larrazabalek, tartean bakarren bat harrigarria, Tejadas egindako bi ere bai bizkaitarrak. Eta atzean
bat Arabarrak. Rezustak bi egin ditu eta lau galdu, Mari Ezkurrenak ere lau galdutako, baina eginak sei. Eta bakarren bat, Rezustak utzi izan balio, errebotean oso oso goian izango zena. 366 pilotaka da, gehien Larrazabalek berak, 106, pentsa. Gutxien Mari Ezkurrenak, 85, 47 minutu terdiko iraupena, 22:16, eta beste protagonistaren bat, bai ondoan, Ibon? Bai. Eta ez dakit ikusten ari zareten une honetan, Iker Larrazabalen irribarrea, irribarretxu, sorionak. Ezker gasko. Bueno, zer den, 22 iristea, partida, bueno, txapelketakoa ez izan arren eta bar, hemen Iker irabaztea, beti da garrantzitsua. Bai, nik uste dut garrantzitsua dela irabaztea, nik uste dut igual bikote zaila zen irabazteko, zigar igual pizka bat urduri, igual fallo asko egin ditugu biok batera, eta, bueno, nik uste dut posik irabaztegatik. Eta haze buelta gertatu dena, 15:07, galtzen, itxura batean, ba, oraindik asko gertatzen, geratzen zen, baina jokatu egin behar, eta zer diren gauzak, nola eman duen buelta partida. Ba, nik uste igual seguru lago jolastu dugula, igual fallo gutxi egin ditugu, eta bueno, eta gero igual niri, ba, tanto asko sartu zaitu igual azkenean. Udaren atarian gaude, bueno, zeuentzat oso gara itentagarria, orain hasiko dira jaialdiak eta bar, eta itxura batean joko une zoragarrian zaudekar. Bai, justu igual urrengo astean daukal lauterdi San Fermikoko lauterdia. Urruteren kontra partidu zaila, baina bueno, nik uste igual ba, posi jolastagatik, eta berz egiten dugun. Bueno, horren kompromesu batean jarri bertzitut. Bakeikoa, Salabarria, nork irabaziko du? Ba, zaila, eh? Nik uste igual partidu gorra izango dela, nik uste biok momentu honean daudela, baina bueno, nik uste igual Joanes igual beste maila daukala, eta nik uste igual resiko dura. Ederki ba, zorionak eta eskerrik asko, zeurire. Eskerrik asko. Iker Larrazabal bera ere aritu da promozio txapelketan, kolpez eta ba, bueno, indartsuenetako bat. Beste pilotari indartsu bat Zabala gura ere kanpoan geratu zen, finalerdietan Agirre eta Egiguren kanporatu zituzten, eta kolpez gehienak baino gutxiago dira, baina finalean Bakaikoa eta Salaberria. Bai, merezi izan dutenak finalean dira, ez? Bi pilotari erregularrenak, egia da txapelketa pixat desberdinak egin dituztela, ez? Salaberria lehenengo partia galdu egin zuen, Zabalaren aurka, eta gero Larrazabalen aurka ere, galtzeko zorian egon zen, edo bintzat Larrazabalek aldea zuen. Baina gaurko partidak ez du, ba, erabat desberdina izango da, ez? Ezkenean finala, baina ez da bi pilotari hauen lehenengo finala, baizik eta esperientzia dukate maila honetan, eta iruditzen zait horregatik ere partia ona izango dela. Eta gogorra izan daitekeen susmoa daukagu, laster ikusiko dugu aurrez, untxarte bat. Bakaikoa eta Salaberria nor baino nor gehiago, bi urteren aldea dute, bi urte zaharragoa da Bakaikoa, eta profesionaletan bi urte gehiago ere badaramatza. 2017an egin zuen debuta hementxe bertan Labriten Bakaikoak, 2019an Tolosan Salaberriak. Biek ere oso esperientzia haundia dute, gazteak izan arren, eta bueno, Salaberriak lau urte daramatza profesionaletan, baina halere hiru espezialitateetan maila ona ematen ari da, debuta egin zuen egunetik, eta gaur egungo lauterdiko txapelduna da Bakaikoa. 2018an izan zen kantxa osoan, frontoi osoan txapeldun. Zaildutako mutilak dira, hausteko kolperik ez daukate, teknikoki biak ere oso onak, eta final irekia espero dut. Apustuak garbi xamar Bakaikoaren alde dira. Jose Angel balantza Gorostizak Goros Bakaikoaren botilero, gaur ere Fermin Eskuderorekin etorri da Salaberria. Promozio txapelketako finalarekin gozatzeko aukera izango dugu orain. Disfrutaremos ahora de la final del campeonato manomanista promoción. Aurrez aurre izango dituzue gorriz jantzita Bakaikoa. Etxarri Aranaztarra, Joanes Bakaikoa. Eta urdinez Salaberria. Goizu etarra Salaberria, biak nafarrak. Epaile lanetan Patxi Arbizu eta Joseba Rekalde ariko dira. Zorte hon guztioi eta gozatu.
Suerte a todos y disfruten. Xakea gorri, Bakaikoarentzat. Bakaikoak aurtengo txapelketan pare bat partida behintzat oso gaizki hasi eta gero irauli egin behar izan ditu Zubizarretoren kontrakoa esate baterako. Gero Agirreren kontrakoan hori finalerdian hori zuzendu zuen. Asko hobeto hasi zen. Eta final honetan ere lehen biziko tantoak garrantzitsuak izango dira. Bai, bai. Garrantzitsuak izango dira. Batez ere lehen mailako txapelketan ikusten ari gara nola oraindik garrantzitsuagoak diren hasien hartzen diren, ba bueno, errenta horiek. Eta promozio mailan uste dut ez direla horren garrantzitsuak izaten ari. Zegoelta desente ikusi ditugu txapelketa honetan. Eta uste gozak askoz berdinduagoak izan daitezke. Aze sakea eraman duen Salaber. Akaikoa aurreratu eta Sotamanoa. Sotamanoa Ikerrek ere. Baina botez jokaraziz. Beno, alenda biziko tantotik. Lango horrean bipilotariak. Gantxoa. Iritsi eta ez inpasa Bakaikoa, Sotamanoa. Gorra izango da gaurko hau. Dejada kaskarra egin du goizutarrak. Ongi aurreratu da. Bolea gaiztoa, ongi Iker. Hau da tantoa hau. Aurrera! Hau da tantoa egin duen. Zerno lako bukaera eman dion. Ikusgarria. Garri zaila izan da. Bero ba hogeita bi pilota gara partida esteko. Zer egin duen Salaberriak, aurreratu denean, bazirudien ez zela aurreratzeko pilota, baina nola konpondu duen egoera, ze klase. Ezin ez gotik gertuko, zen? Eta bihurritu egin du gainera. Hora eskin ezak, la una o la tres. Beira. Entra baina la mano, no. Iker. Nola egin duen. Eta eraman duen sakea ere oso oso pozoitsua izan. Eta nola bihurritu duain behetik. Salaberriaren gurasoak dituzue hor. Lehenengo tanto gogorra oso intensoa, hogeita bi pilotaka da. Gaur bero dago, horrelako esfortzuak batzutan ordaintzen dira, baina bat diru biak toi hona dukatela, ez zaudela beteta. Aupa Joanes beti aurrera, berriz txapeldun dio pankarta horrek. Eta Etxarri Aranazko pilotari hoi ilustre bat. Gainean Oskar Lasa irugarrena. Botez jarri da. Eraman. Ez du gozatu. Ongi Joanes. Garai txarrean tira dio kolpea, baina iaso. Nola bihurritu duen Etxarri Arra. Bitanto zoragarri ikusi ditugu. Asko zazkarragoa, badiru dira sokor jokatzen nahi dela Bakaiko ere, eh? Lehenengo tantoan ere, aurrera eginez somatu dugu, hori nahi izan duen lehenengo erbaterako aukera bukatzera joan da. Zaten genuen partia gogorra izan zitekela, eta bar, baina bik behintzat biak oso erasoko, somatzi ditu lehenengo bitantoa hoetan. Salaberriak lehenbiziko tantoa ikuskarria jokatu du, eta meritu hundikoa, bigarren honetan ez da inongi bine, ez da inpini bine. Bai, baina Bakaikoaren Sotamanoa oso nahi izan da, eh? Oso arroa, ez gero eman pilota joarazi du eta gero hortik ja, ba, bueno, defentsa bakarrik, defentsako pilota bat jartzea besterik ez duen Salaberriak, gero errematea bikain izan da. Motz-motzean ateratako aurreratu eta eraman Salaberriak. Bakaikoa! Aurrera berriz ere. Sotamanoaren bila, tengabe. Potez Ireki Salaberriak bildu Joanese. Kantxo ona ikaragarri hau ere. Eta txartzat eman dute. Txartzat eman dute. Bi eta bat. Kontrakantxako txapa jo du Bakaiko aurretik. Hogeita emeretzi pilotaka da, hiru tantoan ura eskatzera joan da Bakaikoa.
botineroari emadagur pixka bat. Atzeraka, ongi markatu du ba, eh? Baina arrisko ondiko jo gaina zen, oso zaila zen hortik. Kantxa sartu duen bezala, bakarri sartzea. 180, 1008, 1008. Euniruro gehiri benetako parioak. Akaikoaren sakea. Lehen biziko aldiz, Orentxe aurreratu da. Gorputzera etorri zaio goizuetarrari. Hiru eta bat. Ezker hormara ongi. Bertatik bertara ikusuta deigarri egin zait gaur ere Joanes Bakaikoa batez ere zenbaterainoko sartua dagoen oso iharra zintzela bezala xe. Adoa txarriarra. Otzbotzean ateratakoa Jaso Salaberriak atzera joan ese. Salaberria. Bildu joan esek. Unpairez ere jaso, Salaberriaren aukera. Erki, bizi-bizi atzeratu eta pasatua. Pilota da oso bizia eta ona izan da Ikerrena. Bi eta hiru. Berrogeita amalau pilotaka da. Horain arte ikusi dugun pilotaka da dezena. Aunque no tenga colocación, tú dale. Agirreren kontra jokatu zuen finalerdia Bakaikoak. Kolpez gehiago da Agirre, baina merezimendu oso zirabazi zuen Etxarriarrak. Egi guren izan zuen aurkari Salaberriak, luze xeagoa da botez Azpeitiarra, baina Salaberriak gehiago izan zen. Hartu Lautardian tumpa atzean itxaron dio Bakaikoak eraman txokoan deja da azkarra eta ongi Iruna eta Bakaikoak sakei airez erantzuteko presa handi-handirik ere ez du erakusten, eh? Atzean nahiko lasa itxaroten ari da. Ez pentsatzen dut Salaberriak lakoetan sakerren batean saiatuko dela, orain ez aurreratu ikusi duelako lagun zuzeneko pilotak gaur izango zela, beste aurreratuko zen, eta gero bukaera oso nahi zan da, eh? Bukarekin pixat kenio egin, eta zen egunean, jak txokora deja da azkarra. Amodioa zoin den zoroa, Salaberriaren sakea. Aizkoa, eraman Bakaikoak. Ez du bat ere baliatu. Arraro izan da, pilotaka da hori. Gero gantxo bikaina, Jaso Joanesek, dena berea du. Bitxiko da, ez. Eta ez da iritsi ez. Ez du askorik bildu. Baina aurreko pilotaka darekin asko behartua zuen Bakaikoa. Eta bildu ezpadu ere abiadurarekin moztutakoa izan da behintzat. Beno, ba, bigarren aldiz aurretik ongi Salaberria. Erasokor ikusten ditut biak. Erasokor ere bai Salaberria. Zo oso partia gorra izaten nahi, lehenengo tantoak enduta. Eta lehenengo bai pilotaka da horrek harritu nau. Batez ere, ez dakit tejada nahi zuen, edo anketa da jokatu edo ezakit, baina aurkaria airez defendatuta gero horren aurrean sartzea. Ez dut oso logikoa iduri ikusi, baina gero gantxoz bai. Orduan bai, gantxa ireki, eta horrengo pilotaka dan tantoa bukatu.
ongi guzti ditut biak. Akaikoa momentu batzutan bila orain ere demura galtzen bezalola pixat iota hartu eta pixat beteta somatzen dut fizikoki Salaberria baino beteago. Salaberriaren sakea. Ona sakea. Bai. Era manordea Bakaikoa. Atzera ezker horman sartu gabe. Antxoa. Eutxi Bakaikoa. Olea. Ara. Santo nahi. Nik ez dut ikusi batak Elkar ez dakit Elkar jo duten edo zer erabaki dute azkenean. Vuelta mate ez dut erabaki dutela. Ai. Vuelta, vuelta. Iker. Ez or... igual. Iker. Elkarrekin trabatu ote dira. Salaberriak ez dut. Segundo pelotazo, intenta botar. Nik uste bera bakarri trabatu. Bai, gero jotzen du, baina lehenago trabatzen da. Bai, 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 neuri ere. Hemen, hemen, bueno, honetan ez dago jarri. Nahi nik uste badela hor kontaktua. Bai, bai, kontaktua bada. Bataren eta bestearen oinen, oinek egin dutela talka. Eta orduan hor katia. Eta Salaberria geldirik zegoela. Eta geldirik bat zaude ezin zara desagertu. Besteak bilatu behar du beste, beste bidea, ez? Bueno, nola nahi ere, urrengo sakea oso gaizto atera du goizuetarrak, bost eta iru. Eta hor duzue, goizuetarrak ekarritako. Pankarta hundia. Pankarta eta zaratarako gogoa, Xabier, eh? Oso, oso gullosuak eta zaratatxoak. Hortan bentsat, momentuz, txapel mundira. Goizuetarrak. Aurreko jokaliaren inguruan, Salaberriak bere botileroari izan dio, bai, Elkar jo dutela, baina Bakaikoak jo duela Salaberria bera. Bai, hori argudiatu du. Bai, hori da, azkenean jo Elkar jo daitezke, baina besteak bilatu behar du, beste, beti beste bide bat zu, zure tokian geratzen bazara. Eta Salaberria pixka teleagian mugitu dela, ez da, jokaldi oso arraro izan da. Zaila, bai entzako. Bakaikoa! Antxoa. Ongi. Lopez jokaraziz. Eta Bakaikoak ere. Lauterriko kontu bat irudi. Bai, oso aurrean jokatzen ari da. Eh? Oso, oso aurrean. Eta hemen ez zuen jokaldi hori egiteko bederen oso pilota aukerakoa. Venga, venga, zake ber un poco, eh? Pilotak vete tranquilo a la carrera, vete. Ez zuen hor bat ere laguntzen hormabikoa egiteko. Lau eta bost. Laura eta no, bost pilotaka da. Eta bai, oso oso piloteatua bat izan da. Lehen da biziko tanto ura. Baina fisikoki kostako zaila dirudu, bai. Hala ematen du, bai. Biak ere nahiko nahiko beteta ikusten ditut. Justut hasierako adrenalina hori ere galdu dutela. Ea partida hasi dela eta bai. Biak ikusten zaie gainera, horregatik ere jokatzen ari dira oso aurrean, ez? Ez dutelako indarrik atzera pixkatatera, edo lasaitasunik atzera pixkatatera, eta atzetik aurrera pilotakada luzeak jotzeko, badakigu biak, ba, bueno, direla zabaleta, ez? Ez dute, kolpez ez dute hautsiko, baina bi hauek ere badute gaitasuna pilota gehiago luzatzeko, eta laugarren kuadro, kuadroaren barruan dabiltza jokatzen. Oso oso aurrean jokatzen ari dira, Zagi Salaberriaren zakoagian izan daiteke ube horrela jokatzea, baina bai, badiru dipixat erasanak badaudela biak orain. Hori da, uste Bakaik bari gehiago interesatzen zaiola joko klase hau zaiagoa. Kontrakantxatik, askotan behartzen du kontrakantxatik lan egitera. Jaso Salaberria Bakaikoa. Azken unean ez dakit ezotzte zuen dejada egin nahi, baina baztertu egin zaio eta ikaraz dira behar izan dio kolpea. 6 eta lau. Bal, ez da?
¿Ha sacado él ahora? Sí, sí, ha sacado. ¿Te gusta a ti? Sí. Venga. Iker, al saque ahora, Si puedes colocado bien, pero siempre velocidad. Había dura bencha de man. Albaduk. Es que robó más alto. Salaberriaren saquea. Jodu, kaskarra izan da. Akaikoa sotan dago zongi. Otamanuaren bila. Asko arrotu du, gehiegi, zazpi eta lau. Eta ez dut oso eroso ikusten etxarri. Ez, bater eroso ikusten ikere. Puntutxoa falta zaiola fisikoki. Pauso bat gehiago ematea behar zuen horrelako jokaldi batean. Eta erosoago jokatzen dut, ikusten dut aurreko joko horretan Salaberria bakaikoa baino. Du Salaberria eroso dagoela, norabidea kongi aldatzen ari dela, bat ezkerrera, bat eskubira, gero hanketara jokatzen dio, eta joko klase horretan Fontitxetik hurbil dagoenean zut asko zerosoago dago lago izotan. Zapela goizutara. Hau Paiker. Orantxe, diru aparean. Hiru tantoren aldearekin diru aparean sakea Salaberriak. Azpi-azpitik urutzatua potez eraman bakaikoa. Jokoan, denbora eman dio, ezker ormaio baitu. Gantxoa, zio abiadurarik eman, bihurritu ere ez, ongi. Jaso, pila doa Salaberria, gantxoa, luze. Ireki alere, jokoan dejada gaiztoa, ongi. Azetan da lortuen bakaikoak. Bost eta zazpi, aukera polita izan du Salaberriak, baina jokoan pausatu duen lehen biziko hartan. Ezker horma doi-doi baina jo egindu pilotak eta eramateko moduan etorri zaio bakaikoari eta azkenean etxarriarrak erdi etxi du tantoa, bost eta zazpi. Gaua, y cuando tengas jugatela también, y jugarle un poquito más a medio, en vez de por arriba, descanso. Glukosa ahora, luego. Sí, sí. Etenaldia eskatu du Salaberriak iragarkietarakoaz. O sea, porque ha salido, ha cogido la hosta y has tenido mala suerte. Pero estás bien, Zazpi eta bost, bost eta zazpi azken tantoa bakaikoaren zat izan da, hemen txeuzue tantoaren bukaera. Horratzera egin behar izan du Salaberriak. Eta inako agitz pozoitsua egin du Joanesek. Pilotak adak, 116. Saque, pero con este hay que rematar más, Venga. Aurtengo txapelketan biek ere 300 pilotak adatik gorako partidak jokatu behar izan dituzte. Eta gaur ere ninduke bat ere harrituko kopuru hori gain ditze. Ez, 116 pilotak adaio dituzte, asko dira, 75 joateko, eta gero gainera pilotak gastatua da, gero eta tanto gogorragoak ikusteko aukera gehiago izango dira. Eta bai, bat partia hori ere. Y un pilota cada tipa saco de la. Zabalera. Oso, eta bikaina. Ez dago hobeto ateratzerik. Sekulako arriskua hartu ditu. Zabaleko arrastoa jotzeko zentimetronen bat faltako zuen. Sei eta zazpi. Ea berriz ikusteri daukagun. Begira, Arriskua beldurtzeko hartuko zen. Arriskua ikaragarriak hartu ditu. Hor boteak ies egin digu.
Osta, osta izan da barruan. Hemen ikusten dugun. Partida berdintzeko aukera. Eta lortu du. Atos jaun Andre Ogado. Azken biak sakez egin ditu. Bakaikoa. Hemen duzu azkenengo hau oso motzean gaizto pikain. Aldiari kuenta emateko nik uste oso ondo etorrizko zitzaiola gainera Bakaikoari. Bai, eta atxeden aldiare, bai. Zaurdinik, eskatu dute atxeden aldia. Ongiz, pilota berri atera du Bakaikoak, hau iluna hoa da, gehiago erortzen da frontisa edo paleta pitzen duenean, eta zinen ongi baliatzen ari den sakea, eta pilota berria dela. Azpi eta lau aurretik izan da Salaberria. Zortzi eta lau aurreratzeko aukera ere izan du, ez du baliatu. Eta orain iru sake. Atera eta iru pilotakadarekin, iru tanto eta aurretik jarri da. Horri erantzun dio Salaberriak. Joanes. Ongi luzatua. Oleaz ezin eraman goizu utarrak. Pilota honekin gehiago kostatzen zaio Salaberriari, eskuan erabat ongi sartzen ez baduzu, zaila da pilota mugitzea, gehiago kostatzen da defendatzea eta aurrean jokatzea. Pero venga, haike kitala zake, venga. Eren egun izan ziren Gasteizen Zaramagoko txapelketako lehen finalerdiak. Emakumezkoetan elite mailan Aldaik eta Agirrek 22, Bergarak eta Osesek 9, seniorretan gizasemeetan lehen mailan Apaolatzak eta Arrienek 22, López de Gilazek eta Iruarrizakak 8, eta senior elite mailan Lizeaga Anaiak nagusitu zitzaizkien 22 eta 16, Bengoari eta Olideni. Sakea erdi erdira oraingoan, eraman Salaberriak. Gainean da. Eta bebetik utxe do kausi. Jokaldia egitea erabaki du Joanesek, etzaio nahi bezala irten. 8 eta 9. Eta orain pilota aldatzeko aukera. Nor joa con las vías con cuales. Eta noski aldatuko du. De la que te entraba bien en la mano al principio. Un poco más muerta. Hasta que le pasaba. Anda, peor para mover. Para sacar igual. ¿Cuál quieres tú? A ver, saca un poco, a ver cómo. Para el saque es buena, ¿no? Venga, Pilota berarekin. Bai. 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 Arriskua handia du horrek, baina logikare bai. Sakekin mina egiten da, Baina horretarako orain ezker paretan sartu behar du pilota nahita Salaberriak. Ezker pareta ukitzen duenan pilotak bera egiten duelako, eta gero fundixetik hurbil izango durrengo aukera, gero pilotean sartzen badira. Bueno, pentsa dezakegu Salaberrian entzat ez dela ona, baina Bakaikoaren entzat ere, bai, hemen denengo aukera duenaren entzat izango da ona. Eta defendatzen duenaren entzat txarra, biak ez direlako laindarrez bestea baino gehiago. Ez du ezker horman sartu. Sotamano zongi luzatu, eutxi Bakaikoa. Salaberria. Gainean atzera Ikerre gurrutira, eta gainean da hori ere. Oso atzera hori ere jaso. Berriz ere atzera Bakaikoak, hori ezin eraman. Aze iru pilotaka da jo dituen Ikerre gorengonetan. Ados jaun Andre Ogados, bata eman eta eman, bestea eutxi eta eutxi. Azkenengo hori ezin izan du txapa gainean jarri,
143 pilotaka da, 9 doa zelarik. Pilota honek ematen dizuna hori da, ez? Frontisetik hurbil aukera baduzu, ze bestearentzako asko zailago dela defendatzea. Ikusi dugu frontisean zenbat egiten duen Irrist, ilunagoa delako, eta behin pixak ongi gozatuta, ba oso urrutira bidatzen duzu aurkaria. Eta Gorostizak aldetu dio, Bakaikoari, ea nahi ote zuen, partidea etetea, eta ez ez, bulta mandiola betekadari eta ongi dagoela. Bai, adirudi baietz, hobeto somatzen dugu orain. Orain sakiarekin sonarriak zer egiten duen, eta honekin nahi patu duguna, ezkerpareta bihotzen baduzu, betantor dia, duzu poltsikoan. Hotez, erantzun, Bakaikoak. Eldu egin daurrengo jokaldira ere, atzera Salaberriak. Ongi, Joanes. Ezkerra irea luze, eraman Bakaikoak. Ongi Salaberria. Bila doa, gantxoa. Eraman Joanesek, txokoan. Tanto, oso ona jokatu du, eta orain honetan asko ibili beharra izan du gainera Bakaiko. Oso tanto gogorra izan da Etxarri Herrarentzat. Oso oso ongi Salaberria, pilota oso ongi mugituz. Bai, eta denbora eskatzeko esan, bai, arrazi du Salaberria. Ke pasa? Pero ke te pasa ahora? Bueno, bere burua ongi ikusten du nonbait Ikerrek. Ez, arrazi du, gainera tanto oso gogorra izan da, baina ez berarentzat baizik eta aurkariarentzat. Orduan epaiari esaten zion besteak gelditu nahi bazuen atxedenaldi eskatzeko. Ez etortzeko ona hurbila eta orain pilota pixkat hartu, segundu batzuk pasa. Hori da, horretarako daude atxedenaldiak, ez? Hori esaten zion Salaberriak epaiari. Eta arrazoi du noski. Amar eta bederatzi. Orain hiru tanto segidan Salaberriak. Erantzun bikaina. Goiak libratu ditu. Atzera Joanese. Sotamano, arro-arroa. Jaso eta Botez jokarazi. Ordu aukera Joanese. Beste tanto gogor bat, Bakaikoa. Ongi atzeratua. Bolea zeraman. Atzera Joanesek. Goiti dator. Bai, oso goiti zijoan, baina eraman. Ara. Ez da ongi jarri. Gau ere tanto gogor. Ireki, Bakaikoak ez behar beste. Pilotaka da traketsa. Ona, bolea. Ongi txaparen gain gainean izan da biurri, biurri. Beste 22 pilotaka da, 168 da, eta oraindik lan erdietara ez dira heldu. No, sigue. No, sigue. Gau, no, loko, no, que me loko. Te pido yo, ¿quieres? Bueno, a Salaberria pixka bat korapilatu da, behin atxedenen kontu horrekin. Baina hori burutik endu beharra dauka ba. Baina izut. Zeriko tanto horretan ez zuela arrazerik. Azkenean Bakaikoa zazpigarren kuadroan zegoelako, orain bera ari da zazpigarren kuadroan zegoelako, eta Salaberria hirugarren kuadroan, orduan Bakaikoak egoera hori probestu aldu, urtrago bat hartu, besteak pilota eman arte, hor botiren ondoan dagoen ez, trago bat hartzeko. Hori beti egin izan da, horreko tantoan ez zuen. Baina Salaberria nintzako ez da gauza ona, horrela pixkat aserratzea. Zotan horrelako horrelako gauzak partiatik ateratzen zaituzte. Bai, hori da, horrelako gauzak partiatik ateratzen zaituzte. Eta orainik Salaberria
Eta orain Iker Riverari kargo hartzen arbizu. Hori da. Ez dakit, partida ez ote den fase psikologiko batean sartu. Ongi erantzun dio, Salaberria. Sorta manoz biak. Zabalean zuloa bada, indarrean. Hora eskorik ireki gabe. Erdi-erdian utzi du, jaso eta arroi dilindan jarri pilota. Eraman! Eta buruz gain pasadu horrengoan aurkaria eta errebotean jarri pilota. Joanes Bakaikoa, amaika eta amar lan erdietan eunda laurogeita amairu pilotaka da. Eta... Orain, ura eskatu du orain. Bai, orain ura tera bera eta... Mirate de todo, eh? Ei! Solo jugara pelota. Si hay que decir algo al juez o algo, le digo yo. Tu al frontón, eh? Hori da, Fermin. Epaileari zerbait esan behar bazaio, nik esango zioat. Ik, lanera. Arrazio, bai. Hain biek edan dute ura eta genen hori askotan egiten da. Horain Bakaikoa osoago sumatzen dugu, eh? Bai. Otera eta errazago jokatzen arpegia ere askoz. Zait, normalago du, usten da fiziko kipixat, esente berreskuratu dela, bai pixat beteta Salaberria ikusten du, azkeneko bitantoa gorrak izan direlako erantzeko. Eraman Salaberria, gongi luze. Zotan ona, eutxi Bakaikoa. Salaberria! Eta joan asek sotamanoz sai eska etorririk ezin bildu pilota hori ezin eraman amaikana eunda berreunda bat pilotaka da sotamano al saque eta metio da aquí al 6 horrein sakea gurutzatzeko ez emateko sotamano sartzeko aukerarik bihotsa Fermin eskudero Salaberriari. Lehendabiziko etenaldi luzera zein heltzen den aurretik. Ongi gurutzatua eraman Lopez moztu egin du. Ez da pilotaka da ikaragarria izan Salaberriarena, baina are kaskarragoa Bakaikoarena. 12 eta 11 eta nik esan dut hor fase psikologiko batean sartua zela partida biak ere protestan ari zirelako lehenbizi bat, urrengo bestea baina nik uste hau fisikoak erabakiko duela nik. Bai, hala diru, fisikoaren garrantzia batez urrengo bigarren zati honetan handi izango dela. 204 pilotaka da, 12 eta 11 ikustekoa izango da bigarren erdia. Amabi eta amaika Salaberri aurretik Bakaikoaren aurka. Ea eten aldi honen ondoren nork egiten duen aurrera, ea nor errekuperatu den bietan ondoen. Badu Aiker. Ez du hori ere ezker horman sartu. Txokoan eraman Bakaikoa. Zaila eraman du eta gero ezin pasa.
botez elkar behartzeko zailtasun handiak dituzte. Zorpean zuta abiltzabiak. Atzera egin behar, Salaberriak. Atzera Joanesek. Eraman Ikerrek, ongi. Akaikoa. Ezker hormatik Joanesek berriz ere dilinda jarri eta gurutzatu. Osongi gurutzatutakoa. Beste 18 pilotaka da. 222 helduak dira. Hau ere tanto gorra izan da. Es un poco de vez en cuando no te atreves a tirar dejada para cambiar un poco el ritmo del partido, ¿eh? Bai, oso dejada gutxi ikusten ari gara, baina ez baita erraza, biak hain aurrean jokatzen ari dira, eta... Gainera, biak nekatuta dabiltza, pilotaka da asko, eskuak ere pixatan patuta, horrelakoetan asmatzea, ez erraza izaten. Eunda amaikana pilotaka da. Aurrere, irureuneko langa dituko dute. Itxura hori du behintzat partida. Akaikoaren sake. Jaso Salaberria. Ongi jarri. Erraza. Goizu utorren ez harta da. Botez Iker. Bildu. Motz-motzean. Atzera Joanesek. Pilladoa. Baina ez du behar egizan. Ematera joan da Joanes. Ahoko zuluan utzi nahi ez eta ematera joan da ez du eskuan behar bezala sartu. Amairu eta amabi, beharriz ere goizu eta raurretik. Venga, ese saque, venga. Iker, despacio, despacio. Sakez lau egin ditu Bakaikoak, bakarra Salaberria. Ala eta guztiz, tanto bat ez aurretik. Bien azon. Iker, eta une honetan tanto bakarrarekin urdin kantatzen ari. Bien azon. Ikerren sakea. Pauso lasai handiak. Jada lan asko egin dute, baina badakite oraindik asko geratzen zaiela eta dosifikatu egin nahi. Botez eraman. Atzera Salaberriak. Gantxoa ez du bihurritu. Gainen. Ongi, Joanes. Horain berak aukera. Ongi. Zatu da. Ere utxi Salaberria. Beste aukera bat. Ongi bihurritu du. Arro orain. Ez zailago izango da. Hori, ez zinezkoa izan. Amairuna. Zer, handi eskatu dugu Salaberria. 248 pilotaka da eta 22rako bide luze aurretik partida etetea erabaki du goizuetarrak. Egin dezagun geuk ere utxarte bat. Tomate tiempo para venir también. ¿Qué? ¿Eh? Que no vengas tan deprisa derecho aquí, que esperes un poco. Ah, no dices en las piernas. Sí, vale. Venga, estás optando un poco ahí de contención, pues venga, hasta que lo canses, ¿eh? Lo tienes ya bastante cansado. ¿Eh? Tú físicamente, ¿cómo estás? ¿Bien, no? Bueno, sí, bueno, pero tú aguantas más, venga, tú eres duro. Venga, que tú eres duro. Es que, claro, a veces tienes también, para echar dejada, tienes
varias veces, pero bueno, si tú te ves más seguro dándole, como tú, lo que te pida la mente tienes que hacer en cada momento, ¿eh? Sí, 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 esta te va bien. Intenta sacar un poquito más bajo. Venga, espera un poquito en esta. Espera, venga, ahí. Venga, saca un poquito más bajo. Tengo que terminar mejor. ¿Eh? Tengo que terminar mejor. Los pelotazos con la derecha del 4 que coges altura te salen bien, lo más cuando te quedas corto. Amairuna, bi botilleroak lanean aritu dira tarte honetan. Salaberriak eskuder hori esan dio itotanago. Itotanago beroa egiten duelako, itotanago partida oso gorra doalako. Eta ustut gainera berak ustut hor aurrera egiteko garai horretan freskotasun pixkat gehiago somatzen zaiola bakaikoari baino. Salaberriaren jokoan ustut hasieratik bere taktika izan dela partida gehiago pixkat azkartzea eta nahaztea, baina aurrera horretarako batez ere aurreratzen zarenean nekatuta zaudenean gantxoarekin esmatzeko freskotasuna behar duzu. Eta, venga, eta ez du, venga. Eta bakaiko askoz lasaiago jokatzen ari da orain. Ez du aia bat ere airera, baizik eta botera. Eta partian ustut, ba bueno, berdinduta doa, baina bakaikoa momentu honetan ikusten dugu erosoago. Baina Gorostiza galdetu dio, Joanesi, ea zer moduz dagoen, eta esan dio nahikoa jota dagoela, Joanes bere ere. Biak, horixe erantzun dio, Berak ere alaxe buruarekin erantzun dio. Bai, nahikoa lan egin orduan esan dio bai. Igo gorra aiz eta eutxiko dio. Espero genuen partidako gorra. Eta alaxe izaten ari da gaurko hau. Promozio mailako final hau. Sake gurutzatua, gaiztoa. Eraman Salaberriak. Atzera Joanesek bikain. Hori ere baleko alda, bai. Azte piedara manduen. Bila doa Joanes. Atzera. Beste aukera bat. Oraingoan egin du deja da. Goros esan eta esan ari zitzaion ze aldian behin dejadaren bat ze eu erosoago baldima oihortzen segi baina aldian behin dejadaren bat eta bueno oraingoan aurrez tanto aungi landuta eta erki egin du. 249 pilotaka da. 14 eta 13 bakaiko aurretik. Bihar ez da pilota emankizunik izango. Alde batetik Ego Euskal Herrian hauteskunde eguna izango dugu. Eta beste alde batetik giroaren bukaera ere bai eta baina datorren asteburuan badakizu zer daukagun. Igandean Bilboko Bizkaia pilotalekuan urteko partida nagusia buruz buruko lehen mailako finala jokatuko dute Jokin Altunak eta Aitor Elordik. Ederra izango da Mikel. Bai, ederra eta partida irekia. Altunaterako da favorito bezala. Badakigu, baina Elordi asko demostratzen ari da txapelketa honetan ere. Nistu denok uste maila partida berdinduagoa izan daitekela. Gainera, bueno, jokatu azkeneko duten, azkeneko aurrekariari begiratuta, asko estutu zuen, Elordi Jokin Altuna, eta badirudi baietz. No te vengas abajo, Esto cambia con un saque. O sea que sigue peleando, venga. Hemen partidua momentu garrantzitsu batean dago. Salaberria gaizki pasatzen ari da, eskat beteta, buruz eruztu momentu zaila pasatzen ari dela. Zalantzekin, taktikoki ustut zalantza baten bat baduela, ez dakiela gehiago arriskatu, ez dakiela nola pasa erasora. Eta bakaiko ustut pixkat gero eta hobeto sentitzen ari dela, bintzat kanpotik hori dirudi. Pilota kastatu ala ere bai, airez zentxatik erasora pasatzea zailago da, eta orduan boteko jokoa, hori bakaiko ari komenizatzen aski, askoz komenigarriagoa da. Horreztu ezker horman sartu sakea. Botez Joanes. Hasieran ikusi dugu bakaiko asotamanoaren bila eta baina orain era bat botera ari da eta asko gozatzen. Horreztu gozatu. Asotamano zongi.
Eutxi Salaberria. Luze, luze. Bostetik Bakaikoa. Diurritu. Ona. Iritsi eta jokaldia. Eraman hori ere beste bat behar. Helduboa, helduko da Bakaikoa. Boa. Eraman. Zetantua. Salaberria erratera joan da baina leher egin da zegoen. Oso gorra izan da tantua ere beste emeretzi pilotara da. Berreunetan laurogeita bat orotara. Eta pilota zailaskoa graman behar izan dituzte. Venga, coge ir, anda tranquilo. Anda tranquilo. Iru tanto zaurretik Bakaikoa. No, no. Biak oso nekaturik. Él está agotado físicamente ya. Venga, juego de desgaste intercalando con alguna dejada. Venga, un trago. Venga. Bestea jota zagok. Ik eman eta aldia hemen inakore bat. Bai. Komuniza jo, guztu botera gehiago gozatzen dira baki Salaberria baino. Eta honek denbora ematen du eta oso ongi bat ezen ez da. Pintzira pilotak ala oso luzeak izaten ari, baina bai oso arroak. Eta goiti datorren pilota defendatzea zaila da. Baina ikusten ari gara, behin pilota bat ez dauz ongi gozatzen, aurkari oso gainean duzulako ere beti da, beti izaten da gero arriskua, besteak bueno, zerbait egite dutain, urdinek. Bero, ba, orain... Etxenaldi eskatu dute. Beste etenaldi bat eskatu dute. Nik uste eskuderok berak eskatu. Bai. Izan dela hau. Bero, ba, ia, irugarrena eskatu du. Salaberriak. Martxel Toledoren mezua. Irizi elkarteak. Hogeita emeretzigarren urte zantolatu du. Pala txapelketa. Venga, igual... Iza seme eta emakume laurogei pikotek hartu dute parte bada zerbait eunda irurogei pilotari ala jaina beno ba, finalak jada erabakita geratu dira ekainaren iruan izango dira Oiartzungo Madalen Soro pilotalekuan goizeko zortzietan hasita. Venga, vas bien, como vas, vas bien. Recalentar. Como vas, más bien, ¿eh? Si quieres, juego de desgaste. Gozar pelota y de vez en cuando alguna dejada, ¿eh? Venga. Eman tanto aglandu eta dejadaren bat aldian. Eta Salaberri berriz basakea berreskuratu behar bai. Lehenbailen. Bai, aukera bat behar du erasora pasatzeko. Uste dara maia da ia beti defentsan aritzen. Eta gero noski ja hirugarren pilotakadatik aurrera naiz eta erasorako aukera izan. Ja, nekatuta zaude, beteta dago Salaberria eta kostatzen da gero aukera bakar horretan asmatzea. Bakaikoa. Sotamano ongi erantzun dio, atzera Bakaikoak. Ongi Salaberria. Kexu hor goizu eta ra, buruzatu egin zailako. Txokoan, efektu ondiarekin, aztertu egin zailo pilota, beno bat tantoa lortu du Ikerrek, amalau eta masei. Asko balio zuen dardorek, asko. Ez du pilota arrotzea lortu. Bakaikoak eta pilota ez dizunen arrotzen, ba, azkenean eiz eta laugarren kuadrotik bi ba, defendatu behar izan, ez da berdin defendatzea goiti atorre pilota bat edo zuzenan dator bizitzen. Agurean, cuando no quieras pedir tiempo, bueno, ya lo tenemos. Vamos a elegir y vamos cambiando de material, sin, aunque sepas que sacar. Euskal Herri osoak entzun dio. Euskal Herri osoak. Mikroa estaltzen aritu da, baina... Trikimailuak, betiko trikimailuak, horretan ez da asko innovatzen. Mikrofonoa traste alkau eta baita. Salaberria. Sakez bakarra du egina. Erki. Auseri garrena. Ezker ordan ederki sartu du eta arroegi erantzun dio Bakaikoak. Ama bost eta ama sei. Eta balio izan du etenaldiak.
Bai, bai. Ongi hartutako erabaki izan da, botilaren partetik, tiroak eskatu duelako, eta bai. Azkenean, beste behartuen aukera, lozu du. Zala berri ez. Partia oso irekia dago, eh? Biak oso nekatuta dagoelako, sakearekin bisantaz matzen duenak, urrengo pilotak adaia, tantoa bukatzeko gana izango du, bigarren kuadren guruan. Gora berak, hundiko, bukaera izan daitekela dirudu. Atera du hau Osta, osta, Iaso Bakaikoak Atzera Salaberriak Ezker Orman sartu gabe Beste aukera bat Oso atzera Eta tanto Amaseina A dos jaun Andreo Gados Partida Zabal-zabalik Dena irean Amasei eta amairu aurretik jarri da Bakaikoa eta askoz ere larriago ikusi dugu bolada batean Salaberria etenaldia oso ongi eskatu du Fermin Eskuderok eta partida berdin dute eta irureun pilotakadarako iru besterik falta ez Ikerren sakea. Eta eun urdin kantatzen ari dira, da? Bai, bai, eun urdin zelua. Pare parean direla. Ona sakea. Eraman, bila doa. Oso, oso. Etzen urruti, baina. Bai, ope hartzeko arriskuan, bai, eh? Amazazpi eta amasei, Salaberri aurretik. Oso ongi, orain sakea baliatzen, pilota hau pixat azkarragoa da, Bakaikoak ateratzen duena baino, duk azkarragoa egiteko aproposagoa noski, eta hemen sakea orain bai ongi baliatu dela bera. Ezkerre paretan jo, zazpigarren padrote bitzultzea ja da oso zaila da ezin izan da. Horra alduen eta ezkerra irez sartzen da sakea erronaterako Salaberria, gaur horretarako okera asko askorik ez du izan. Hemen aurrera egin du, Baina eskuin ez ere txukun moldatu da errematez. Badoago izutarra. Eta azken tantoan iru pilotak da izan direnez, irureun zenbaki biribil jaune honetan. Eta ia da gainditu dute irureuneko muga. Bila doa berriz ere. Dotez jo behar, Ormabikoa, dotorra. Emezortzi eta amairu eta une kritikoan hartutako erabakiak, partida eteteko hartutako Ay. Erabakiak, zer nolako emaitzak no. ekarri dizkien. Ez ari fuera, no. Bost tanto segidan, una, emezortzi eta amasei, Salaberria eta Eskudero aldageletara, hemen geratu dira Bakaikoa eta Goros partidako azken etenaldiragoaz. Emezortzi eta amasei Salaberri aurretik bitanto gehi sakea gehi gustuko pilota alde polita da baina oraindik dena irean da hemen irureun eta iru pilotaka da Sakea goizuetarraen esku. Ez du ezkerro orban sartu. Urrengo pilotaka da ona alere. I, Bakaiko ere. Kontrakantxatik, barruan da. Pumpairez jaso. Ikerren aukera, bost xamar geratu zaio. Sotamanoz Bakaikoa. Sotamanoz Iker. Eutsi Bakaikoa, gau ere tanto gorra.
Ongi. Ongi bolea zakeikoa. Txoko bandeja da, urrundik. Gainean. Moz geratu zaio. Iak ere leher eginda. Horra. Horain arteko tantorik piloteatuena. Salaberriaren sotamanoa osora. Jaso. Gainean da bai. Bat gehiago jo behar. Atzera Salaberriak ezin pasa. Eraman bakaikoa gordu ordu. Txokoan utzi. Hala. Baizki. Bai, bakaikoak esaten du kantoa behar entzatu zen barduela. Hogeita bederatzi pilotaka da jo dituzte. Eta hor barrura egin dio pilotak Salaberriari. Eso, cuando es intencionado es tanto para otro, eh? Eta bai, hor dago, hortxe dago ez da bai da. Naita egindako izan baldima da, tantua aurkariaren zada. Bueno, ba, hemen dira, bi epaileak izketa. Ea errepikapenak zer erakusten digun. Ia inoiz, bueno, nik ez dut ezagut inoiz tantoa. Nik ere ez, nik ere ez. Baina egia da, zuzenean behintzat, ea errepikapenean. Ba. Hor, Salaberria bera joan da. Behiratu du gainera. Aurkariaren niretzako, horri emateko da. Gainera, gutxienez buelta behar duela, inolako zalantzarik ez dago. Horreta zalantzarik ez dago eta ez da bai da Salaberriak atzera behiratu dela eta ikusi duela bakaikoa nondik zetorren. Orduan hor ezkerparetan geratu behar zara itxasirik, geldirik edo bestela beste bide bat bilatu, baina bestaren zure aurkariaren gana joaten bazara egin naiz eta behiratu duzunez niretzako horri beharko zuen konturik. Ba, ez da bai da beste eremu batean sartzen da hor. Gutxien ez buelta behar duela horretan inolako zalantzarik ez dago. Eta horrelako erabaki bat ba guztiz berria litzateke. Nik neuk ere ez du sekula alakorik ezagutu izan, baina egunen batean izan beharko du lehenbiziko aldia. Horretaz ez dago zalantzarik. Eta gainera promozio mailan errezagoa da gainera horrelako erabakia. Zalantzarik gabe. Txoko handeja da. Beste jokaldi bat txokoan hori ere bai. Ezin pasa bakaikoak. Ongi luze luze. Bolea zeutxi. Salaberria. Atzera. Gainean alda. Bai, gainean da. Atzera Ikerrek. Eutxi bakaikoak. Gaizki jotakoa. Zer da hau. Bakaikoaren aukera. Txoko handeja da. Ana! Baztertu egin zaio eta tantoa. Bakaikoaren zat, amazazpi eta emezortzi. Eta justizia ez tanto honek horri behar zuen. Bai, niretzako bai. Estás cansado? Sí, si estás cansado, sí. Pero ahora también estás, ¿cómo te ves? Nola egongo dut, bakoros. Bai, bai. Nola nahi duk egotea. Irureun eta berrogeita amaika pilotaka da. Zer da, hau. Eta oraindik batzuk eratzen zaizkie. Etenaldia, bakaikoak eskatua. La bajada un poco más rápida, ¿eh? Hay que enganchar. Estos tanto largos como recuperas. Vía Caulquira. Venga. Ahora vamos a probar. Tú tranquilo, primero descansar. Y hay que sacar, tienes que sacar estando al 100%, ¿eh? Y sacar como estaba sacando, paré baja. Venga, ¿eh? Y si tienes alguna, dos paredes también, se te está poniendo demasiado la... Estás gozando con pelotazos, pero te entrega y otra vez, y otra vez. Venga, estás en el partido, estás muy bien, estás metido, vas delante. Pero cuando has arriesgado un poco es cuando te has puesto un poco delante. En cuanto tengas oportunidad, si puedes, acaba, ¿eh? Los dos paredes que te han salido antes bien, lo intentaría otra vez. Pero venga, Cuando luego te canses y tengas el saque, me avisas y vamos al cesto. Y aunque saques la misma pelota, miramos, ¿eh? Para descansar, porque los jueces están en plan...
Venga, respira, Escudero. Venga, bueno, un último esfuerzo hay que hacer. Venga, Iker. Bueno, eta mezu bat baino gehiago iritsi zaizkigu dagoeneko Espainiaren erabaki horri buruz eta iritsi zaizkigunak denak tantoak gorri ematearen aldeko. Tantoak zuzenean bakaikoari ematearen aldeko. Esan dugu, bai berria litzateke, baina araudiak jasoa du hori. Eta noizbait behar du lehenbiziko aldia eta esan dudan moduan beti erresagoa da promozio mailan lehen mailan baino. Beste arau bat ezarri zutenean epaileen baimeni gabe aldageletara joateko baimenak kendu zutenean orduan ere ez zioten hiru jori kendu tanto noski zerari Jon Jaunarenari kendu zioten leitzarrari eta hemen ba eztabaida ja eremu horretara joan da nahita egin aldu nahita egin baldin badu. Gauza da ez da nahita egitea, hau izorratzera joango naiz, betxetik pentsatuta, baina momentu horretan nekatuta, eta bi aukera dituzuta, gorputzatik zera zera zezu. Zera egiratu egin du, nondik zetorren ikusi du, eta orduan niretzako horri bateko zen osoa. Ez da, noski, ez da kriminalizatu behar den gauza bat, baina hor, momentu horretan, partida garrantzitsu batean, tanto gogor bat jokatzen ari zirela bere burua saldu du eta senez egin du mugimendu hori, baina propio joan baldima da edo senak nahita besteari traba egitera eraman baldima du, hori neuri ere zigortu beharreko iruditzen zait. Eta ez tabai da honetan beste aldean askotan egonda bakaikoa. Bai, bai, denak egon dira, hemen bueltaga, bueltan eguzia. Hemen sortzina. Sake gaiztoa. Eta sakeari asko zetekin handiagoa ateratzen ari da bakaikoa. Emeretzi eta hemen sortzi aurretik da etxarrierra. Sake oso oso ona izan da azkeneko hau. Piskatioa. Piskatioa. Egin diota horregatik ezkero maukitzen duenea pilota erori egiten erortzen da. Salaberriaren bisake geratu dira eraman gabe, bat bakaikoak galdutako txatzen batu dugu, bakaikoak seisake sartu dizkio Salaberriari. Hori ez du ezkero horren sartu, biladoa Joanes. Salaberria, sotamano, zongi. Arruan alda, ez, ematera joan da. Eta kanpora alde egin dio. Emeretzina. Beno, partida gogorraren pronostiko ari da. Venga ora, Hori seguru esan da. Hori seguru xamarken euken. Marta gustati maz, bat ez, maz keraztu. Está más fuerte. Ahora, pues, venga. Sí. Pero venga, si sacas bien, decidido. Saquea erabakitasunez ateratzeko diosa Fermin Eskuderok Salaberriari. Sari gabe doa Iker. Ez du bat ere gurutzatu. Erdi erdira. Gantxoa. Ongi bildua. Salaberria so. Ez orbabikoa eta txama bera. Ai, sotamanoz atzera jo behar zuera zirudien. Aurkaria engainatzen saiatu da. Hori lortu du. Nindeu ere ustekabean arrabatu nau. Baina jokaldia txapapera joan zaio. Irureun eta irurogeita bost pilotaka da.
La más ligera. Esa. Sí, no más cosas. Venga. Ah, no pasa nada, venga. También ikusi dugun tanto horretan errepika penean, Xavier. Que no pasa nada, venga arriba, venga. Duen, tanto horretan, pilotak uste dut Salaberria jo duela bigarren bote egin baino lehen. Mezua dialidate, jaren pixat begiratzen, tala dirudi. Hori ere izan daiteke. Hori ere izan daiteke. Ea, hemen txe daukagu, gure lankide gorain jarri digute, eta... Ez darrik ikusten baina, balitek. Ez darrik ikusten baina, sumatu egiten dela uste dut, eh? Sakea ongi bihurritua eta tanto hogeita bat eta emeretzi. Saketik, eh? Saketik aldatu eta partida. Eta bai, sakez aldatu partida. Zazpiditu sakez eginak. Horretan txe ari da gehiago izaten, Etxarrierra. Iker, venga, venga. Tanto bakar batera dauka Joanes Bakaikoak. Buruz buruko promozioko txapela bigarrena luke eta berriz ere heldu den urtean berriz ere maila nagusiko txapelketan izango litzateke. Ez dakigu aurkezpeneko egunean izango ote den aurrez. Kanporaketa bat jokatzera behartzen dituzte eta azkenengo urteetan atariko partida bat jokatzera, baina aukera hori behintzat izango du. Hogeita bigarrena egin behar horretarako. Gaiztua hau ere, eraman Salaberria. Ez du bihurritu, Hormabikoa, iritsi, txokoan deja da, eraman hori ere, atzera Ikerrek, eta buruz. Arriskatzen Salaberria. Asko arriskatuta, hor bi pilotakada izan dira, abiadurarekin eta txaparen gain gainean izan direnak, ba, hogei eta hogeita bat, eta Baños de Río Tobian. Venga, aprovecha saque. Gogor jokatu zituzten promozio mailan. Eta bietako batean uste dut 368 pilotakada izan ziren. Eta hemen bi falta zaizkie kopuru horretarako. Ez tanto jokatu duten hemen ere, eh? Nekatuta bai, aliak segi, eh? Ari dira. Eta Salaberria asko arriskatzen. Hor dituzuen Salaberriaren gurasoak. Hemen dagoen Saribariarekin etzait iruditzen Angelen. Oiurik, garrasirik helduko zaio nahi, baina saiatzen ari da. Sakea gurutzatu behar dauka, horretan txeari da eskasen. Hori ere ez du gurutzatu. Kontrakantxatik eraman Akaikoaren bolea. Pila doa kantxoa iritsi eta gurutzatu. Ongi Salaberria. Aureko hor ezker orban sartu zaio gainean da. Atzera Bakaikoa. Eutxi Ikerrek botez jarri da. Eta gurutzatu. Oso garai txarrean tira behar izan dio kolpea, ordu aukera, ez dio zerregin. Ez aukera zuen da. Biak leherregin da daude. Leherregin da. Salaberria. Bakaikoak atzera. Sota manoz eraman. Ezker horma hundiarekin. Beste aukera bat Bakaikoaren zat. Hori ere ezker hormarantz. Eraman Salaberria gireki. Laure un pilotak ada jaun Andreok. Joanes, ezin pasa, batak bestea. Salaberria. Eta txapapera joan zaio Joanes Bakaikoa 2023 urteko promozioko buruz buruko txapeldun. Bi mutilen arteko besarkada. Laure un eta sei pilotakada jo dituzte.
Eta beira, beira irudioni. Zimela dago, zimela dagoen ez bakaikoa. Gramurik ere ez du soberan. Zaildutako mutila da. Bere ezaugarri nagusietako bat horixe da. Sufritzailea dela, zaindua, gorra. Eta gaurko final honetan hori ere faktore erabakigarria izan da. Baikoko pilotariarentzat txapela eta Baikorentzat promozio mailan bada ere txapel bat. Eta zer nolako poza Bakaikoak. Bai. Erabat ustuta iritsi dira partidaren azkenera bi pilotariak. Erabat ler eginda. Eta azkenengo tanto ere zer izan da. Bai, bai, partida nila da gian ikusgarriena ez dela izan. Baina bai, azkeneko fasean iruditzen zait, bapixat, ba, ono, pikarantz ez, lideratu dela partida. Partida biek batez ere ikusita bi pilotari direla, oso lehiakorrak, buruz ere oso gorrak fisiko kiongi prestatuak. Partida gora bera hundikoa izan da, biek izan dituzte bere momentuak. Eta azkenean ikustu Bakaikoak sakearekin erabaki duela partida. Momentu garrantzitsuenean ongi sakatu du, horre restatzeko garaian agian batzutan Salaberriak ez du asmatu, baina Bakaikoak sake guztiak ia ezkerrean sartu ditu eta horrek erabaki du partida. Oso gorra izan da, nik ikusi dudan gorren agian. Eta bai, azkenean merezita zakit biek merezitutelako 21 eta 24arekin, baina partida benetan txalotzeko moduka jokatu dute. Bai, Xavier. Aurrera, Ibon. Hemen txaukapa txabelduna, nire ondoan, eta aurreratuko dizuet, Jon Mari Eskurrenari zer esan dio. Ambulantzia, txantxetan. Joan ez Bakaikoa, zori hona gizona. Eskai aski, Ibon. Bueno, lehen digire bazen nuen, sufritzaile fama gaur areoa, areagotu baino ez da egin. Zema sufritu behar den, nire bazteko. Bai. Ez da git, jogatu ditu partio asko, baina orain bero erotan, jogatuan final gogorrena bintzat, eta partidua gogorrena ez dut esango, baina karagarri gorra. Beno, gako asko eta xeetuko dugu astean zehar, baina behar bada, nola baitere gakoa, sakearekin asmatu duzu, ezta? Erabaki garri izan alda. Horain egia esan ez nago konklusio asko atatzeko, gu. Odolare guztu dugu egorputzen, da ez da gizte izan da, oso gogorra. Ikuste biok ere opari desinta egin ditugula, eta azkenean bat egira bat zibartzun, fua. Egia esan galdu zaban izurratu gozian, ze aukera asko izan ditut, ez ditut erabaki hona gartu, da, bua. Baina oso horra izan da eta oso gozik. Aukerak esan edizu, tantuak eta, beno, gorostu izak esaten zizun, alizan ezkero biparetaren bat, edo dejadaren bat botatzeko, eta hor jarraitu duzu, mailua bezala xe, jokoa atzean karratuz. Goroz oso ongi ez, goroz oso ongi esaten zidan zeregin, baina horrez da errazta, tentsio asko neukan, eta saiatu naiz ongi mantentzen, baina ez nuen jarraikortasunik igual bitantona egiten dituen, eta gero beste bitxarrak, eta nik uste bere ere antzeko, ez? Nik uste egin dugun oberena izan dela gogorre ustea, eta azkenean edozein alde erortziteken, eta sopozik. Hemen sortxe eta amaseiko jokalde horre, bueno, polemikaz jokzitako bat izan da, nola biz izan duzu, zer gertatu? Partiduko lantzea dira, ez? Ba, askotoka duz ezkin nire ere, alde eta kontra, eta nik esaten nuen, momentuan bero-berotan, ba, iruditu zait, berari eman ote zion. Baina nire irudipena izan da, eta momentuan bero-berotan eskatze dituzun gauza dira, eta ez dakit zer izan den, baina, bueno, esate dizuena, anekdota. Bueno, nekatuta bai noski, baina jakin nahi dut, emozioz eta nola sentitzen zaren, gustora ez da? Boa, zora garri ez, bihatzak egin zen horrein odoletan, eta inez, baina, bueno, eskerrik asko etorri jende guztiari, etorri ez direnei eta telebistan ikusten ari denei ere badak itorra dela, eta eskerrik asko denei, eta batez ere, euskaini nahi diot, ba, bi pertsonari amonari, egun urte bete behar ditu iraian, eta gauza askoren artean, ba, txapela ubera entza da, eta Carmel hori ere, pilotazalea handi bat, ba, duela gutxi zendu da, eta berari. Ederki, esana geratzen da, azkenekoa jakin mina badut, zenbat kilo zara, eta zenbat flakatu zara azkeneko, ez dakit, azte hilea bete guten. Ez da gustatzen esatea, baina hartu beharrean galdu iteitu kiloak, eta egia esan azkeneko urtean hartu beharren galdu inditu, eta 70, baino gehiago gutxi gehi izango ditu. 70 hartu nahi ditu, baina kosta egiten zait hartza. Ederki bat, Jones, eskerrik asko zorionak eta segi ongi merezitako txapela hori janztera. Ea nola geratzen zaizun. Venga, eskerrik asko. Eta haut metro bat eta 80 gertu izango da. Bai. Eta zimel dago.
Bai, Xabier, eta duela gutxi Zabalak esaltzigun esan, ura ere filok hartu ezinik zebilen. Bai, bai. Beno, ba, Bakaikoak 15 egin eta 7 galdu, Salaberriak 13 egin eta 7 galdu. Sake 7 egin ditu Bakaikoak, bakarra Salaberriak. Eraman beharreko beste bat utzi du, eraman gabe Bakaikoak. Airez bat Bakaikoak, 3 Salaberriak. Deja da Azpina. Bi paretaz bat, Salaberriarena. Itziar Egaña, direktora komerzial de CaixaBank en Navarra. Atzean lau eta bost, 400 eta 6 pilotaka da. 200 eta 4 pilotaka da Joito Bakaikoak, 200 eta 2 Salaberriak. Buruz buruko, promozio txapelketako, txapeldun ordea, Iker Salaberria! Txapeldun orde Iker Salaberria, lauterdiko txapeldun da, eta kantxa osoan txapeldun orde geratu da, CaixaBanken ordezkari Itziar Regaña, saria ematen. Eta goizu eta ra, oraindik ere oiuka. Promozio txapelketako, txapelduna, Bakaikoa! Eta txapeldun Joanes Bakaikoa, Nafarroako Euskal Pilota Federazioko presidenteak. Nafarroako Euskal Pilota Federazioko Javier Conde jaunak. Eman dio. Eta kopa hundia Joanesi. Eta Itziar Regañak jarriko dio txapela. Jarriko dio txapela buruan Joanes Bakaikoare. Sorionak, Joanes, sorionak Bakaikoa. Zendu berri duen adiskide bati eskaini dio txapela alde batetik eta irailean 100 urte beteko dituen amonari bestetik. Be jondaiela Bakaikoari eta Salaberriari. Honen bestez heldu gara gaurko emankizunaren azkenera. Final gogorra espero genuen eta bai ikusi ere. Bai. Ikaragarri gogorra izan. Eta ona espero genuen, hasieran agian onena ez da izan, baina gero bai egia da, ba bueno, ni gustu oso gogorra izan dela, oso berdindua, azkeneko unean emozio handikoa, eta gozatu galanta hartu dugula iruditzen zai Xabier, eta bi pilotari hauek egin dutena, badute meritua horien lehiakor izatea, eta horien lehiakor jarraitzea, gauzak kontra jartzen direnean eta. Beno, ba, honen beste ezagurtuko zaituztegu, bai Ibon zerbait esatekorik? Iker Salaberriarekin, bai, aurrera, aurrera. Ez petari baute dugu. Bai, aurrera, aurrera. Vale, bueno, era gostenik. Iker Salaberria, bueno, arratsaldeon berriro ere. Hortxe, gertu bai, ez da posible izan. Ez dakit, honetan, bueno, ez dakit, behar bada azkarregi da, balorazio bat egiteko. Baina ez dakit, ze partidu klasea barruti nola bizi izan duzun? Bueno, momentu honetan triste ez, azkenen. Bueno, eta jontzialako partidoa eta txapela, minio, bueno. Poziek indako txapelketakin, hasieran firmatuko nun. Gaurko nuen hemen otea, eta bueno, bueno, urren urten saigatuko naiz. Beno, detaileak, hor behar bada, bueno, bukera zamarretotako bipareta bat, zeratik txapati bera joan dena, eta gero behar bada sakean egon aldakakoa. Bukera esango nizuke baietz, mezor eta masei arte hor, nahi gongi sakatu, baina bueno, gero ez dut. Bate asmatu, sake uzien eskutara amaten, eta bueno, gero beti, bueno, resto natzek atzen zian, eta bueno, era dominatu nuna izpotantu ditan, ez? Bueno, esan ikon adi, eta eta nionzi partidua, txapela, baina bueno, pilota hola da eta ben, hemen lan esai bar da. Beno, 16 eta 13 atzetik zinela, baziru dien hortxe, beno, betekada zantzu batzuk eta izan dituzu, eta iruditu zego horri buelta eman diozula, aurretik ere jarri zara, hortxe, legia, une txar hori pasaduzu. Hombre, betea banitza, minio, bueno, nik uste normala dela, azkien tanto gora asko dukatu du, minio, bueno, buelta ongi mandi tanto hori gero, eta, bueno, egia esan, bueno, berak ez do, deskansoik eskatu, nik iruak bukatu jut, eta bueno, zain izan zara gola xeda, eta mensegin behar da. Mezu hortxe eta amaseiko tante horretan, bueno, buelta manduten horretan, hori nola bizi izan duzu? buelta zela, ez dut, kontrikingo, juezta buelta mandi madute, buelta iru jutzelako da, eta punto, zain izan zela, ez dut, tante horrengatik engaldu, beste detaile batzuk gaizkin joalako, eta bueno, hemen buru atxeta segin behar da. Ederki behiker, eskerrik asko, mentxe, bueno, una guetan ere gure ondoan egotea erren, eta altxa burua, zorionak zeurire. Bai, beste aipamen bat inganeko nuke, joan dela hilabete bat
bueno, osabak utzi zion, bueno, gaur hemen ongo zen, gustoan hiri ikusten, ezin izan dute txapela berari eskeni, bueno, bueno, nenuk eskeni ere familiari, koro, larraitz eta tanera monari. Osana geratzen da, eskerrik asko ikertzu. Bueno, ba, esan ageratzen da bai, eta partida gorra ikusi dugu, benetan ikaragarri gorra, bueno, ba, txapeldunak datorren larun batean izango du urrengo partida, berriz ere hementxe izango da, eta San Fermin torneoko partidekin abiatuko gara datorren asteburuan. Aste artean partidak izango dira Bergaran, Pentekostez jaietako urteroko jaialdia, hori ez da telebista semana izango, gero ostiral gauean Munitibarren izango gara, etan Larrazabal eta Urrutiko Etxea, bi belaunaldiren arteko talka, Mikel. Bai, bai, partida ikusteko izango da, eh? Zegia iruditzen zaila uterdiagian Larrazabalentzat ez dela modalitate onena, betik asko jokatzen duelako, niretzat Urrutiko Etxea oraindik ere modalitatetan favorito da, baina bueno, gustora ikusi dugun partida, ez? Azkenean oraindik finala handia daukagu ateioka datorren igandean, baina San Fermin torneoa ere ateioka daukagu eta hori polilla izango da. Ba, ostiralean Munitibarren izango gara eta esan bezala Urrutiko Etxea eta Larrazabalen arteko partida horrek emango dio hasiera urtengo lauterdiko San Fermin torneoari. Larun batean torneo bierari dagokion partida jokatuko dute Joanes Bakaikoak eta Asier Agirrek, elkarren kontra izan ziren buruzburuko promozio txapelketako finalerdian, eta igandean berriz Bilboko Bizkaia pilotalekutik buruzburuko final nagusia emango dugu. Altuna eta Elordiren arteko leia ikusgarria. Ba, besterik ez pilotazaleok. Eskerrik asko eta plazer baduzue. Datorren ostiral arratsera arte. Aste ona pasa ezazuela. Izan ongi. Ongi izan.